Xabier, transizio demografikoari buruz hitz egiterakoan, nik uste seinalatu behar duguna batez ere da, jaiotze tasa jaisten ari dela gure gizartean, argi dago bizitza itxaropena luzatzen ari dela, eta zalantzari gabe, eta ziurazki garrantzitsuena izan ditekeen kontua da, gaur egun, zenbat persona nagusi jubilatzen ari diran, haiek izan duten ibilbide profesionala, haiek izan duten formazioa, haiek dauzkaten espektatibak, haiek daukaten osasuna, guzti horrek zeharo aldatzen du gure egoera. Eta nik esango nuke bereziki azpimarragarria dela emakumeak lan bizitza profesionala izan duten emakume horiek jubilatzen hasiko dirala. Hasiko gara lan horri batean. Eta horrek gure realitatea zeharo aldatzen du. Eta hemen azpimarragarria nire ustez baita ere da ze bizitza proiektu sortu diteken persona guzti hauek bere espektatibak eta bere ilusioak eta bere gogoak eta bere bizitza egokia sortu ahal izateko. Eta hor behar bada, Xabier, zer diozun baita ere zuk, ziur aski bizitza personala, proiektu personala garrantzitsua, eta aldi berean ikusten dugu baita ere bizitza proiektu kolektibo bat behar degula, eta bizitza proiektu kolektibo hori egoera sozialera egokitzea edo bideratzea izango litzakela gure ustez, ez da, proiektu interesgarri bat. Zer diozu, Xabier? Bai, bide hortatik beharretaz pentsatzen dudanean, batetik burura etortzen zaidana da, bakoitzak bere behar pertsonalak badituela, bere bizitzaren ibilbideren arabera, eta bere premi eta urgentzien arabera. Zuk adibidez, gozea bali madaukazu, premio hori sortzen zaizu, baino jaten bali maduzu premio hori desagertzen zaizu. Edo osasuna falta bali mazaizu, osasunaren premia sentitzen dezu. Edo maitasuna falta bali mazaizu, maitasunaren premia sentitzen dezu. Hau da, badago dimentsio bat, gizadanako bakoitzak baditu bere lehentasunak premiai dagokionez. Baina txamponaren beste alderritikan, niri benepin niri buruari buelta asko ematen dizkiot, garrantzio ematen diogu personalizazioari, individualizazioari, desberdintasunari eman behar zaio. Baina behar bada ez gara inbeste jabetzen gizakiok, bizidun guztiak bezala, baditugula premi unibertsalak esango nuke. Hartzen duzu adibidez landare bat. Eta landare batek bizitzeko behar du argia, behar du lurra, elikagaiak, haizea, espazio bat, baldintza batzuk behar ditu bizi irauteko eta garatzeko. Eta zeintzuk dira gizakion oinarrizko behar horiek. Ez dugu gehi pentsatzen horretaz. Eta nire ustez garrantzizkoa da. Zeintzuk dira. Eta orduan, badaude autore asko, gai hauetaz hitz egiten dutenak, eta oinarrizko beharrak zeintzuk dira, salkatzen dituzte oso era desberdinetan. Baina gure planteamenduan, bizitza betearen planteamenduan, baditugu 6 oinarrizko behar edo premi gizaki guztiok ditugunak. Izan ume, izan gazte, izan heldu, izan zar, guztiok ditugunak. Eta lehenengo oinarrizko premia izango litzateke, behar fisiologikoak, motrizak eta osasunarekin zerrikusia daukatenak. Bigarrena izango litzateke ziurtasuna eta babesa izatea. Hor diruaren, ekonomiaren oso garrantzizkoak dira. Hirugarrena izango litzateke ezagutza eta ezagutzaren erabilpena, teknologia eta naturarekiko baita ere lotura duten elementuak. Laugarren bat izango litzateke behar afektiboak, sozialak, eta hor garrantzi desente ematen zaio partaidetza eta horri. Bosgarrena izango litzateke behar ludikoak, estetikoak eta artistikoak. Eta azkenik guztiak nola bat ere lotzen dituena eta gorpuzten dutena da bizitzaren zentzua, bizitza proiektua, zuk aipatu dezun, bizitza proiektu hori. Nola bat ere da ikuspegi bat nahiko zabala, eta nola bat ere osatzen duena guk askotan entzun dugu abesti bat, nola bat ere bizitzaren beharren inguruan, gaztelaniazko abesti bat,
tres cosas hay en la vida, hiru gauza daude bizitzan, eta esaten du salud, dinero y amor, osasuna, maitasuna, dinero eta maitasuna eta dirua. Orduan, ikuspegi honek nola bat ere osatu egiten du. Osatu egiten du, eta azpimarratuko nuke, oinarrizko premia hauek, azken batean, bizitza betea lortzeko beharrezkoak direlak. Zu sentituko duzu momentu batean behar bat lehentasun handiagoarekin edo bestearekin, txikia zeanean batzuk beharko dituzu gehiago, gaztaroan beste batzuk, zartzaroan bertan ere ez da egoera berdina zu osasunez beteri baldin bazaude, edo mugatua baldin bazaude, desberdina dira, baina oinarrezko premio horiek nola bat ere bizitza bete bat lortu nahi baldin baduzu kontuan hartzekoak dira. Bale, eta hortik pixkat haratago goaz, Xabier. Pentsatzen dugunean pixkat nola lehen aipatu dira dimensio bai kolektiboa eta dimensio komunitario bat, ez? Eta hor, ziurazki, bizitza personala bezain garrantzitsua, proiektu personala gaina, argi dago norberaren bizitzak, zeonara iritsi geha bizitza oso batekin eta gero, ez? Eta bizitzak eragiten du zer nola bizi izan du gera, zeintzu dira gure baliabideak, zeintzu gure interesak, zeintzu gure gaitasunak, zaletasun ditugu, zein da gure testu ingurua, zein da familia baldin badago, horrek baldintzatzen gaitu proiektu personal bezala. Baina ez du pentsatzen baita ere, hori proiektu kolektibo hori, jende gehiagorekin egitearena, jende gehiagorentzat egitea ere, guk uste, guretzat importantea dela hori. Eta nik azpimarratu nahiko nuke baita ere dimensio bat, eta da persona nagusiak ez gerala bakarrik, pixkat baliabide publikoak demandatzen dugun kolektiboa, eta horregia da azpimarragarria dela 20% dependentzia hor dago, baina 80% dependentziarik gabeko. Eta gaina, gero eta bizitza itxaropen aipatu dugu, bizitza itxaropen horrek ematen diguen zerbait bada bizitza kalitate hobea denbora gehiago. Denbora gehiagon zehar. Alegia, urte asko ditugu ondo, ia orain arte bezala, naiz eta gutxitzen jun egia da, baina orain arte bezala aurrera egiteko. Eta ez bakarrik kolektibo bezala, baizik eta kolektiboarentzat. Niretzat hor badago gauzat oso garrantzitsua eta da, gizarteak eta baita botere publikoak ikustea gerala, potentzia bat gerala, esploratu behar dana eta esplotatu beharko lukeena, baina potentzia bat gerala eta zentzu horretan ez gera bakarrik zerbait demandatzen dugun kolektibo bat, baizik eta zerbait eskaini dezakegun kolektibo bat. Ze gure eskarmentoa, lehen esan dut, gure gaitasuna, gure ibilbidea, gure prestakuntzak hor dago, eta jende asko nolabait eskaintzeko egoeran gaude, musutruk, esperientzia guzti hori eskaintzeko egoeran gaude, eta hori erabiltzea, ez bakarrik zerbaiten demandan, baizik eta hori erabiltzea botere publikoak gizartearen onurarako baita ere, niretzat klabea da. Guk eman dezakegu, pentsatu behar da ondo zertan eta nola. Eta zertan eta nola, baina gehiotan hitz egin dugu. Elkar bizitza horrelako izenburu nagusia handi bat litzateke eta horren baitan gauza asko egin daitezke. Pentsatu beharko genituzkenak botere publikoarekin batera, guk ere. Eta bestale batetik, belaunaldien arteko proiektuak ere bai oso interesgarriak izan diteke, ze emateko horretan eta jasotzeko horretan, elkar truke hori oso aberasgarria izan diteke baita ere, bai gazteagoentzat eta bai guretzat baita ere. Baina niretzat dimensio hori jaso bai, baina emateko prest ere bai. Niri oso interesante iruditzen zait gai hori. Azken batean, hasierara etorriz, 60, 65, 70 urte dituzu. Zure bizi itxaropena, 25, 30 urte dituzu. Lanerako nola bat ere erretirua hartzen dezu. Jarrera oso desberdinak egon daitezke, ez da? Pertsonengan jarrera oso desberdinak egoera horren aurrean. Egon zintezke lanarekin kokoteraino eta hartu dituzun enekeak eta minak eta bar usteko garaia da eta atsedena hartzeko garaia da. Eta hori, nola bat importantea da baita ere. Zartzaroan atsedena eta gai ludikoak eta
hoiedanak nola bat ere zure ganatzea importantea da. Baina gero bestetik baita ere, horrek bere mugak baditu eta beste abagune bat badago, bizi proiektu bat orain arte egin ez dituzun zenbait gauza egin ahal izateko, zure aberastasunerako, zure bizitza betea nola bat ere garatzen jarraitzeko, eta besteentzat baita ere nola bateko ekarpenak egingo dituen proiektuak egiteko. Alde hortatik elkar bizitza, hau da, gure gizarteko elkar bizitza horretan, zaharrok hemen gaude. Eta oro har, nik esango nuke nahiko oro har, nahiko baldintza honean gaudela. Eta emateko gaitasunarekin gaudela. Eta guztion arteko elkar bizitza bideratu ahal izateko, belaunaldien arteko ekimen, gizarte onurako proiektuetan guk parte hartzea gazteekin eta zaharrekin eta iruditzen zait oso ekimen interesgarria, gure bizitzari baita ere zentzua, azken batean, bizitzaren zentzua lortzen duzu, baldin eta egiten dituzun eguneroko gauztak, edo arraurak egin gabe, zuretzat balio baldin badute. Baina askoz ere gehiago balio du zure bizitzak, zuretzat bakarrik ez baizik, besteentzat ere baliagarria den neurrian. Hala bat ados. Gusten norberaren proiektua ez dela bakarrik norberaren barrurantz eta bakarrik egiten duen zerbait, baizik eta beste batzuekin, horregatik kolektiboa eta beste batzuntzat. Atsegina, zoriontasuna askoz ere handiagoa da, ez bakarrik zuretzat, baizik baita ere besteentzat baliagarri den zerbait egiten dezu neurrian. Orduan, zahartzaroan, ekimen sozialak, bolondrez lana, gazteekin, helduekin, umeekin, lanean aritze hori, nik usten dut batetik gizartearen elkarbizitzarako elementu oso importantea dela, azken batean ez baztertuak izateko zaharrok, partaidetza bizi hori izan izateko, eta zoriontasun pertsonalerako ere oso garrantzizkoa dela. Bizitza betea lehen aipatu ditut, ez da, zeintzuk diren oinarrizko beharrak gizaki guztiok ditugunok. Bizitza betea, azken batean, da, oinarrizko behar horiek aldezun muturreraino eramatea. Zure gaitasun fisiologikoak, motrizak, osasuna, muturreraino eramatea. Gertatzen da horretarako, batetik behar dituzula gaitasun batzuk, gaitasun pertsonalak, eta behar dituzu baita ere inguruniko baliabideak. Orduan, zenbat eta zure gaitasunak handiagoak izan eta zenbat garatu gehiago zure gaitasunak, eta zenbat eta zure inguruneko baliabideak aberatsagoak eta zuretzako erraztasuna eskaintzen dutenak izan, orduan eta nola bat ere probabilitate gehiago dauzkatzu bizitza bete bat lortu ahal izateko. Baina bizitza bete hori ez da inoiz bere betetasunean lortzen. Azken batean, jomuga bat, bide bat, horizonte bat da, nik esango nuke, gauza asko daude bizitzan era hortakoak ez da, zoriontasuna. Noiz ere lortza aldez zoriontasuna. Beti dago nahi bat, gogo bat, zoriontasun horretara iristeko, edo ongi izatea, edo egia, edo justizia, edo pakea, edo maitasuna. Azken batean, dira jomugak, utopiak, ametsak eta areuntz bideratzen zaituztenak. Orduan, bizitza betea ere, inoiz ez zu lortzen, osasuna, betetasuna, maitasuna, proiektuak guztiz betetzea. Orduan, da jomuga bat, motivazio bat zure bizitza barruan hori egin ahal izateko. Hori da batetik bizitza betea. Bestetik esango nuke, gaur egun zartzarori begira, dago eredu bat, zartzaro aktiboa. Eta honek ekarpena handiak egin ditu gizartean, pixka bat aurreko irudia zen, erretiro hartzen zen duen eta zure bizitza espektatiba oso motza zen. Eta orduan egin bertzen nuena nola bat ere hiltzera prestatu eta
eseri aulkian eta abertzai egon noiz hilko naizen. Eredu honek, zartzaro aktiboaren ereduak, ekarpen positiboak egin ditu, baina era berean mugatua da. Orduan, ekintza ekiteagatik egun guztian, mailu batekin jotakea hitzea, burni bati jotzen, ekintza izango da, baina behar bada zuretzako zentzuri gabeko ekintza bat. Orduan, importantea da eredu hontan, marko hontan, zartzaro aktiboaren markoan, zeri ematen zaion garrantzia. Eta ematen zaio garrantzia batez ere, biziraupeneko beharrei. Behar fisiologikoak, motrizak, osasuna. Eta baita ere, marko sozialean partaidetzarena. Baina adibidez, behar afektiboak, ludikoak, estetikoak, edo bizitzaren zentzu emateari ez zaio garrantzirik ematen. Alde horretatik, gure ustez, eta bizitza betearen planteamenduak osatu egiten du ez du nola batera alboratzen. Zartzaro aktiboaren ikuspegia baizik eta egiten duena da nola batera osatu, aberastu ikuspegi hori. Azkenean, aktibotasuna gainditzea litzateke. Aktiboa ez danak bizitza bete auki dezake baldin eta beste orain planteatutako beste erreferentzia horiek kontutan izaten baldin baditu. Beste errebizio bat da gaiari, ez? Nire burri galdetzen diot, zergatik zartzaro aktiboa eta zergatik ez zartzaro kontemplatiboa. Hori aktibotasuna bezain importante iruditzen zait, bizitza guztian, eta are gehiago zartzaroan, gauzak hausnartzea, badakigu zartzaroan muga batzuk izango ditugula, eta bizitza betea ez dago baldintzatuta zuk mugak izateari. Muga guztiekin zuk eraman dezakezu bizitza betea bat zure gaitasunekin eta zure inguruneko baldintzekin. Alde horretatik, bizitza kontemplatiboa ere iruditzen zait, bizitza aktibo bezain importantea zartzaroan. Bizitza betea guk ulertzen dugun moduan, bai da proiektu personal bat, lehen aipatu dugu pixka bat ere bai, baina horrek haratago di joan zerbait da, ze zuk lehen komentatu duzu, konektatzen du baita ere gizartearekin, ez? Konektatzen du behar batzuk egon ditezkenak, eta ongizate gizartea zaritu gaitezke baita ere, ongizate gizartea konpromiso badauka egitarrekin, eta egia da hor dago, eta hori babesten dugu gauza guztien gainetik, baina egia da ongizatea motz gelditu ditekela eta zenbait tokitara iritsi ez. Eta hor, gizarte zibilaren presentzia eta hor, lehen aipatu dira, datu demografikoak baita ere, gero eta gehiago geran, gero eta preparatuagoa, gero eta ibilbide potenteagoa izandako jendea. Eta hor, bizitza beteaz baliatuz, bizkat konektatu gizarte horrekin eta erantzun gizarte horri, bada baita ere gure bizitza osotasun eta bizitza bete horretatik abiatuta, konexio hori egitea ere, oso interesgarria, ez? Ikusten hiru elementuak daudela, ez da, nola bat ere uztartzekoak. Batetikan, bizitza bete bat lortu ahal izateko, behar dituzu baliabideak. Osasun ona izateko, behar duzu azpiegitura bat, eta ezagutze izateko behar duzu beste azpiegitura bat, hezkuntzaren inguruan. Hau da, behar dira baliabide ekonomikoak eta politikoak bizitza bete bat eman ahal izateko. Baina zuk azpimarratzen duzun aspektu hori, hau da, gizarte zibilaren, hau da, ez beti beste zer emango diguten bezikan, gure arteko ekimen sozial horiek, gure eskutan dauden horiek, iruditzen zait gizarteren ongizaterako oso garrantzizkoak direla. Orduan horiek, baina azken batean, maila pertsonala dago. Eta nola bat ere hor baita ere, ardura pertsonal bat daukagu, gure almenak ahalik eta muturreraino edaman alizateko. Alde horretatik baita ere ardura bat badaukagu gure bizitza beteago bat izateko. Eta komunitatearekin konexio hori, ez da? Konexio hori egiteko. Gizarte zibila aipatu dugu, baina komunitatea bera konzeptualki oso interesgarria da. Bai.